Oso pozik atera naiz, unkitu naiz eta guzti. Nitzako izen da hasiera puntu berri bat. Bai, oso polita. Gogoa bentzat euskarak aurre egiteko bada hola. Un acto muy emotivo. Asko gustatu zaigu eta guri gehien gustatu zaiguna izan da igual dantzan. Miren Arbaizak abestu duenean baita. Poza itxaropena, uste dut olako ekitaldi gehiago behar ditugula Euskal Herrixan eta Euskal Gintzan. Aspaldi etzela ez da olako gertakari batez Euskararen inguruan politiko-kulturala. Oso positibo edo oso gustora ateak gala esango duket. Errealistak izanik badakigu zergatik etorri gehan ona, baina ate bat zabaldu dute, proposamen bat egin dute. Eta Iruñako ere, gogotxu. Amaitxu Euskal Herrian euskaraz kantaten da, ulak tente esaten ez da, oio ipurtizia ipini jakut. Un polita izan da oroar, bai. Oso unkagarria izan da eta urrengo baterako bilgune bat. Euskal gizarteko hainbat espartako jendea batera. Euskari barrun daro igununtzako arnaz ufada eder bat izan da gorkua. Mezu beharrezko eta garrantzitsu bat egin nahi etxera, antolatu garela, euskarian alde eta herri honen alde. Gogokin edo zerbait ikeko eta pizkunde honetan parte hartzeko. Sentitu pentsatuekin. Interesgarria. Euskaraz bizi nahi dugu, euskaraz amestu, euskaraz ulertzen dugu gure mundua, euskaraz harrementzen gara. Euskara da irria, eta gora Euskal Herria. Zenbat emakume holtzan, asko gustatu zait. Badagoela plan bat euskararekin dugun arazo horri aurre egiteko. Penso que mostra a necesidade de colectivamente recuperarmos a vosa lingua o euskera. Indartzeko euskara eta gehiago iteko eta holan aber mantetzen dugun. Batez begu umiok. Besti zarrak eta berrik eta asko gustatu zait. Baina oso polita, oso. Niri amaiera. Bai, oso polita. Oso polita izan da ikustea artista gazteak eta betiko artistako batera. Nei iruditu zait oso momentua proposa izan dela euskaldunoi, euskaltzaleoi nolabait berriz iratzartzeko barkatu. Euskaldunok ere eskubidez gain bete behartxo batzuk ere baitugula. Elkarrekin batzea eta antolatzea eskagari ez dakit auspoa emateko. Bide bat markatu dute, hemendik Iruñaraino, ekainaren 13 arte. Oso berezia izan da. Nahiko hunkigarria esan eta txinparta ikusteko gogoz. Euskara pizteko eta euskaltzaleok batzeko. Hasi da pizkundea, guazen denok aurrera, gora euskara eta gora Euskal Herri, euskalduna.